Garatzek era ona? Bai, eta ari mutxurrak nola txirikordatuko ditugun, azalduko ditugun baten bat balda hemen inguruan. Han bai, han bat? A ver, eba musika! Kaixo, galdera bat egitera dator. Kaixo, Luken. Kaixo. Une historikoa bizi omen dugu. Gauzak egiteko beste modu bat badagoela erakutsi zabiltza. Eta askatasunerantz, maitasuna duintasunez jantziz, etorkizunaren besoetan gaude. Beraz, gogo eta sakonik egin gabe. Azaldu duzu favorez, aurrera begira ze idea dauzkagun. Vale, bueno. Hola, pues sarrera egin. Austarketa etxo bat bai nahiko nuke, sarrera, baina aurrera begira bereziki bi lan hildo dazkau lantzeko. Lehenengoa gau honetan ingen itxun topaketetan izen burutzat hartu genuen lehua lantzen jarraitzia da, gero bat gaurdanik. Ze, bueno, nik uste dut, eraikina ikusi ondoren ez, eraikina kristona da, eraikina aukera asko ematen ditu, kriston proiektua da, baina netzako benetako proiektua lau eraikinen arteko elkarrana eta topaketetan garbi gelditua, lau eragile hauek elkarrekin lan egite deunen indarra ez da gehitzen, eragine ez da gehitzen, biderkatu dira. Eta nik uste bereziki eraikina egin bitarteko denbora hortan, lan horrekin aurrea segi behar deula, elkarrekin proiektuak lantzen, ze igual hemen ez da esan ez baino. Egitzeiten gaztelekoaz, ez egitzeiten 11-12 urteko nerabiez, egitzeiten ziortzaz, bai, 17 urtea bitarteko parte hartzeaz, egitzeiten hortik gero aztarrikako asanbladaz, ja normalen 8-19 urtekin azte gara militatzen, eta gero egitzeiten kulturguneaz, helburu nagusi eta gaula Gazte izatea bizi osoako. Hoi helburu sekretua, baina helburu ofizialetan beti da hor ni joan hortak eta egiten bestiaz. Eta gero azken finen euskal kulturgintza eta euskal kulturgintzaren transmisioa indartzia eta bultzatzea helburuak eragile batek olako eragileekin lan egiteak hor sekulako indarra hartzen du, eta ezin dugu aztu eraikuntza beha udarregin parian dijuala, ikastoran parian. Orduan, hor sortzen den ekosistema, hor sortzen den gauza egiteko beste modu bat aldarrikatzen duen entzago, epizentro bat sortukoa, hasi nerabe zanetik eta nerabe izateko beste modu bat. Azka horien arteko, lan egiteko lekua da. Orduan, hortan jarri behar dugu, eraikina betikoa da, eraikina tresna da, ez da helburua. Orduan, hasi behar dugu, bagabiltza jarraitu ingo dugu lan hortan. Orduan, erabakin berdia zeintzuk izango dian urrengo pausuak elkar lanketa hortan, elkarrekin ze ingo deun, ze ekintza ditzakeun, ze proiektu ditugunak batu ditzakeun. Eta... helburua da nire regentatza. Eta bukatzeko noski, Eleno Loreak oso ondo esplikatu duen bezala, kudeaketa da, gau ez? Kudeaketak, erabaki potolo batzuk hartzea ekarriko du, nola kudeatuko den gune hau, izaera desberdineko eragileek osatuko deuna, udala ere tartean dago, orduan, elkarren arteko harremanak, finantziazioa, kudeaketa eredua, izaera juridikoa, hor dago gauza asko, handik erabakitzeke dazkaunak, eta lehen bailen erabaki behar dianak, ze lehen bailen eraikin espero dira egin deukitzea. Orduan, animatuta etortzea, parte hartzea, eta hurrengo bilera izango dugu martxoan 22, bai, horratzen. Martxoan 22 izango dugu, larun bat goizez, hurrengo batzarra, eta hor bereziki kudeaketan ingurun atxuko ea. Txirikordan, ez da? Txirikordan. Txirikordan ingo dugu asamblea, eta gero bazkari bat
badao, osea, dana batea. Bilera, eta bazkatea, eta kantua, eta fanfarrik anteko bazkaltzeko eta gu, haiekin batea bazkaltzeko asmoa dugu, orduan, dana zerbatek gonbideuta baita denoski talde motorian parte hartzea, oire esan beharra dago, talde motorian gabiltzanoke, erabat irikita gaude kanpoko, bueno, zen, oinarte parte hartu duzun jendeak parte hartzera. Eta hoxe,